Egunetik egunera saretzea handitzen, potolotzen. Oraindik ere badugu margena, igandea gertu dago, baina era berean badira egun emankorrak eta zalantzari gabe bukaera arrakastatsu honen parteide herritarrak berak izango direnez, pues egunetik egunera, lehen esan dugun bezala, izen emate hori potolotuko da, bai. Izena emateko, esan dezagun 3 aukera daudela. Bat, internet bidezko aukera da, eta horrek martxan jarraitzen du, online bidez izena eman daiteke. Beste bat, Tolosan dugun denda infogune horretan eman daiteke izena. Denda arratsaldero zabalik egongo da, arratsaldeko 6tatik 8 terrietara, eta larun batean ere 10tatik ordu batetara ere zabalik izango dugu. Eta azken izen emateko aukera, bakoitzak bere herrietan ere izango du horretarako, herriko gure eskudagoko arduradunekin kontaktatu eta jakin noiz egongo diren zein postutan eta zein lekutan, eta bertan izena eman dezatela. Orain dela 4 urte ez genuen handicap hori izan, trenez mugitu baikinen, baina aurten ez dugu aukera hori. Orduan zalantzari gabe eta 9 kilometro horiek nun dauden kokatuta ikusirik, aukeriko berena autobusa litzateke. Jakin, autobusean izena emateko oraindik ere aukera badela, beraz jende guztia hortara animatuko genuke autobusetan izena eman, eta horrela beste burua usterik gabe egunean bertan autobusak hartu eta utziko lituzkete beraiek nahiko luketen lekuetan. Tolosari 3 kilometro dagozkio eta Tolosak bai baditu bere autobusak, baina gero beste kilometroek badituzte beraienak, eta eskualdeko banaketa hori eskualde txikika edo egin denez, pues han ere bakoitzak bere autobusak kudeatuko du eta bakoitzak bere herritik autobusa hartu ahal izango du. Autobusen ere 2 aukera dituzte, bat bueltako hortan bakoitza bere herrira bueltatzekoa, edo Donostian oso ondo esan duzun bezala jaian edo festan parteide izan nahi duen horrek, Donostira ere joateko aukera badu, eta Donostian jaionek, gizakatearen jaionek jarraipena izango du. 3 gune irikiko dira, edo 3 gunetan zehar egongo da festa, batetik San Telmo museo inguruko plaza horretan, bestetik Alderdi Ederren, eta azkenik ere Ikatzkalean ere DJ Bull ere izango dugu. Edo etxera joan behar dugu. Talde bat gara eta irabaztera etorri garena. Edo denbora galtzera. Oraindik zalantzan dagoenak, iganderako oraindik erabaki hartu ez duenak, zergatik joan behar du gizakatera? Batetik, gure eskudagok bere hasierako aldarriei eusten dielako, eta erabakitzeko eskubidea gure oinarrizko eskubide bat delako, eta hori aldarrikatzen eta egikaritzen jarraitzen dugulako. Bestalde ez ahaztu, hau ez dela ekitaldi soil bat, historikoa izango da, inoiz egin den handiena, baina era berean, aurten bazuen beste helburu bat, eta herritarron ituna zen. Herritarron itun horretan arrazoiak bildu ditugu. 2019 arrazoi, zertarako erabakitzeko eskubidea gauzatzeko. Eta haiek, denok ahaztu gabe oso garrantzitsua izango dira, plazaratzea, herritarroi erakustea, baina are eta garrantzitsuago izango da, gizakatea ikusirik nun bukatzen den, Gasteizen bukatzen dela, eta gainera legebiltzarrean, legebiltzarrera ere arrazoi horiek eramatea.